Euskal Herriko gozogile eta gozotegi onenen bilaketan Durangaldera iritsi da Armintz Gorrotxategi. Durango, Zornotza, Maiabia eta Berriz bisitatuko ditu bertako jende, istorio, ekintza eta postreak ezagutzeko. Gaur ikusiko ditugun plateren zerrenda luzea da. Limoizko tarta, laranja erruloa, marrubizko parfaita, baita Euskadiko txapelketa irabazi zuten Manianko pastak ere. Dena ordea ez da jatea izango. Kirol pixka bat egiten ere jarriko dugu Armintz. Karmele gisasolarekin, aizkoran eta giza proban arituko da. Onik aterako alda? Berehala jakingo duzue. Has gaitezen gaurko atalarekin. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Gozotegien usainari jarraitzen, Durangoko erdigunera iritsi da Armintz. Begira zenbat pastel, gozo, postre eta kutixi. Lanean ari dira Karmele eta Ane, eta antzematen da gustura asnatu dela gure aurkezlea. Bertsolari etorri zaigu, gozatu gozotegian, gozoekin gozatzen. Gozatu gozotegian gaude, baina nik zuei bai ikusten zaituztela gozatzen hemen. Bai, da lan oso gozagarria, eta baita esklaua ere, baina gustora egiten dian gauzak, bestera batera hartzen dira, Bueno, zertan harrapatzen zaituztet hemen? Bueno, Zer egiten ari zarete? pasta betetzen. Ze pastak oso ondo saltzen ditugu, eta hemen gaude, nik amarenak betetzen, eta Ane txapelak iten, Durangoko txapelak. Durangoko txapelak? Bai. Zer da hori? Hau da, gure etxeko ekoizpen bat, berez da, txokolatezko bizkotxo oso xamurro oso goxua. Usaina badaukea, Eiten da, esne galduarekin egiten da. Mira, Bai. Eta errezeta hori nondik anatera duzu eba? Bueno, Ane, gure etxefa beti biltzen da topatzen handik hortik hemendik, eta berez deditzen zaio amamaren bizkotxua da. Eta gero da, jarratzen ganas bat, txokolate ganas bat, eta ganetik, darama hausi txokolate kuskur zera, eta gero jarriko izkio txokolate biruta batzuk. Hone dira txape beltzak, eta hone txapel gorriak. Eta zein da diferentzia? Hoi da, txapel beltza deko ganaxa, txokolate ganaxa, esan dudan bezala, eta hone deko frambuesa mermelada. Zein da hemen produktu ezberdinak asmatzen dituenak, sortzen dituenak? Bi ditugu bata da Ane, eta Dani, bien artean horre biltzen dira, asmatzen eta bilatzen beti zapore ezberdinak, eta bere ametik ertetzen gara, da ikusten, beste batzu zaiten duten, ere? Ikasi bar da. Karmele, txapel gorria probatzeko gogokin gelditu naiz. Aukera badaukat? Hartzazu, hartzazu, zenan zure kritika, ia... Itxura behintzat, eta daken txokolateakin, eta usainakin ja badakit, gustatuko zaidala, baina. Mermela da. Txikitan, aitak ere bai olako zerbait itezun, horta gogatu era. Betu, ze horea. Bueno, lagunduko dizuta bukatzen. Venga, bukatu digu. Eta bazen. Hoi da. Txapel gorriak probatu eta begiak piztu zaizkio Armintzi. Indarrak hartu eta Durangotik Berrizera joango da. Txapela buruan eta ibili munduan. Berrizen, Aiarbi baserrira etorri da Armintz. Kalitatezko gozoak egiteko, kalitatezko lehengaiak behar ditugulako. Esnea lortzea da asmoa. Ea zer moduz laguntzen dion arkaitzik ganaduarekin. Bizkor, zer? Zemuz, hongo geha txalak ikustea? Bai, zemien langile. Txintxoa dau, Bai, oso. Behia kontrolatze ditu honek? Bai, gustatzen jako asko, afizioa asko dut, bai. Orain ari da ikesten da, purka, ber. Bizkor, ikasi behar eta. Zenbat behi ituzuen hemen? Behiak hemen guztiz egongo dira, ez dakit hemen 250 nagusi, eta guztiz txiki eta hondi, 400 gora egongo dira, 420 ero eskolako bat. Eta denak kontrolatzeko denbora ematen lizu. Bai, azken batean eure koiar badauki, txip badauki, eta gero nik hortik ordenadorera berototza seinalea, eta horretara ja badaukat nik ze ordutan jetxidan hori behia, zemat esne eman duen, eta noiz etxala egingo duen da dena.
Eta hauek ze erabiltzen dituzue, bakarrik esnearentzako ala eragia egiteko ere? Esnearentzako bere bizitza produktiboan, eta gero azkenean, ero ernatzen ez delako, ero maztizi bat badauka behiak ero, ja oklarako bukatzen da. Nei txalata zitzen diazu, nei gustatuko litzaidake ikustera joatea, eta aiko banuke esne pixka bat eman hori. Bai, emango diogu, gaina gaur goizean jaio da bat gainera. Gaur goizean? Bai. Ba, niko ikusi nahi. Esan diazu gaur goizean jaiotakoa dela? Bai, gaur goizean. Goizean bostetan entorren ezenean ja gordintza jaio barri egon da. Hortzak dauzke, azalare bai dana pres dauke, oinez ibiltzen daki. Eta hori ordu batzutan bakarrik? Bai, amak ipini dotzan, bere mingainakin behitu zuen ipini dotzan. Lehor egin da ipini dotzan, ziku eta guapa. Joder, ia ze politxe dan, Gainez zakurra da hoi lanen bezala, ez da? Kontrolatzen. Bai, itxaroten zaintzen. Hemen daukezu esnia emateko? Esnia emateko, ja. Utziko dira zu ematen? Bai, bizkor geldi. Bizkor dago lanen, ez da? Bai, nahi da. Kontrolatzen, bega. Torri. Zik emango diot hemen. Ahí va. Ya está. Bizkor geldi. Eta hauek belarra noiz hasten dira jaten? Belarra hile bi hiru arte ez dute jaten normalean. Grano pizkat bai, baina bestelan esnearekin egoten dira hile bi hiru egin arte. Gozekin dago, Bai, pizkat baduka, bai. Bere aman esnia da? Bai. Egun baten bai. Toma bi, goizean eta gaudean bere amanenak. Eta gero ja beste... Eta gero edozein esnia. Bai. Hau da kalostroa da, barruko bedorren defentsak hartzeko, aman defentsak. Jode, honek asko tragatzen du honek, Bai, honek ja. Litro bat edan du. Bukatu du. Momentu baten. Listo, bukatu du. Bai. Kuriosoa eta oso interesgarria benetan, behien mundua, behien bizitza, baina esan behar nizuna. Nik azkeneko produktua behar nuen, gainera, ondoren errezeta bat egin behar dut, eta esnea oso ondo etorriko zait. Benetako esnea, hau freskoa. Hau baina, naturala. Naturala, freskoa, momentukoa. Benetakoa. Hau baina, naturalagorik ez da. Hau Parmintz, susto ederra hartu duzu, baina zure beldurrei aurre egin eta lanean aritu zara. Ondo merezitako behi esnea lortu duzu. Orain horrekin, zerbait prestatu beharko dugu, ezta? Lehendabizi ordea Durangora itzuri behar dugu Karol G eta Pasta Giren artera. Ea zer dioten gozatu gozotegian. Produktu guztik itxura dara daukate, dendak ere bai mimoz eginda dago dena, ez da? Beti irudizizim eta freskua. Azkenen kontun hartu behar da, gu gehi ditu gozoak direla ospatzeko. Momentu ona pasatzeko, eta itxura horrelako izan behar da, ez? Itxura ona, freskua eta goxua. Hemen ikusten ditugu txapelak, horretaz gain, ze espezialitate daukezu edo, zein da zuen betiko postrea? Bueno, asko saltzen duguna da, arroz pastela, baita bomba txikitsuak ere, oso ondo saltzen ditugu, eta gero, pizkat, esan espedito, ezurrak edo pitirin fraileak. Horrela ditzen diote, ez da? Oiek ere, hauxe da, hauek, ekoskin hauek gurea da, G esaten duztu, gozaturen G hori, bizkat ingelesa sartu behar da bakizu. Hortik aldator G. Karol G bezala, Basta G, honek azetan, ez? Hoi da, bai. Eta gero honek jengibrezko gaietak ere oso ondo saltzen dira, umeai asko gustatzen zaie. Jengibre zaporea umentzako oso... Umei, Umei gustatzen zaie, honek gaietok saltzen dira, Eta gero, pasta, gure izar handienak dira pastak, hori bai. Horregaitik uste dut ere, irabazitugula bi sari, ez da? 2008 izan gintzezan, lurraranekin, hauxe da. Hau bitxi bat, bitxi bat sortu bendun. Bitxi bat, baino laxe, Bida. Hoi da. Da espezia kranbel bat, gero dauka sudatxi zer batek, kiskur zer bat, eta karamelia kremoso baganetik. Eta gero honekin baiten jo perlatxoaren itxura, bagetatxo bat, eta hoxe, lortu gendun, lehenengo aldiz zaria, jongintzesan jakin bari zer zan lehiaketa baten parte hartzea, eta politi urta zan. Eta gero, 24ean, irabazi gendun, Maniankorekin, Euskal Herriko lehenengo kuatara gintzezan, eta Espainiako 6. Seigarrenak? Eta ze pastarekin izan zen hori? Manianko. Manianko? Zer da hori? Manianko da,
Bueno, osagatik ez dizutenak uste montatzen dugu bat? Osea, mesedez, aizean esaten ari zain, ikasi nahi dut behintzat hori egiten. Aukera egongo ditzateke? Bai, nola ez. Bira, nik badakit toki bat, hemen Durangon gertu, maila bat dukena, prestaduta. Nebarra ez du, guazen aria ikusten. Hoi esan. Venga. Pasta G, Money & Co. Hemen, libreta eta apunteak hartzen ez baditugu, galdu egin gaitezke. Gainera, horrela eskatuta, nola esan ezetz Money & Co batzuk prestatzeari. Berehala itzuliko gara kozinatzera, baina lehengaien bila segitu behar dugu aurrena. Esnea bildu dugu, baina osagai gehiago behar ditugu. Goazen Zornotzako Ibarra baserrira, ea handik zer jaso dezakegun. Postre bat egin nahi dut, eta horretarako osagaien bila nabil. Bai, dekoguz maiukiak, horko negutegian dekoguz. Bira, marrubitaz itzen dia zunez, gustatuko litzaidak jutea ikustea behintzat, abertzen muzkoak dauden, eta probatzera, ezta? Gero igual errezetan erabiltzea dauzketeta. Bati esnea kendu, besteari marrubiak hartu. Eskatzen abila da gure armintz. Azokan erosi beharrean, etxeetako ateak jotzen ditu honek. Eskerrak orain, lortu dituen osagaiekin gozo eder bat prestatuko digun. Horrekin dena ordaintzen da. Hemen gehien harritzen hauena, eta negutegi baten daudela beti marrubiak, beti hemen landatzen dituzue? Hauek, oin dela 2 urte landatu neban. Zenbatero landatzen dituzue, marrubiak? Hauek, 4-5 urte iraukon dute, eta gero ja kentzen doguz, eta beste landare berria landatzen da. Baina maiukiak egiten dutena da bota bere semeak. Osea, bai, azten dira organo mota bat, hau botanika da, estolon deitzen dena, estolon hori lurra ikutzerakoan, maiuki berri bat azten dira. Adibidez, hemen ertxetan dagozen maiukiak, horiek derak landare berriak. Osea, iaz hasi ziren, eta ia estoloia lurra ikutu, eta hasi berriak dira. Eta urtean zenbat aldiz ematen du fruitua? Emoten du udaberri hasita udako lehenengo hilera arte, eta gero udazkenetan 3-4 loraldi, eta loraldi bakoitzea hile luze bat aguantaten dago. Haizu, honek kriston itxura dauke, Nik uste hau nire errezetako balioko ditela. Nik uste du bai. Probatungo dut, hementxe. Hau, gaina freskoa, ekologikoa, momentukoa. Ekologikoa, sasoikoa, ointxe bertan jasota. Eta, ze zapurea. Hau ez da supermerkatutako berdinea, Hauek anabolizante gabe. Freskoa ona, bira, etortze balen bazean erekin, errezeta bat ingo dugu, aber zeiru ditzen zaizun postria. Venga. Hau xera bango dut, Hartu ba. Dena. Gaur, errezeta oso osasuntxu batekin ator. Parfait izena du postreak. Eta horretarako, hasiko gara granola egiten. Granola egiteko oloa hartuko dugu, eguzkilore olioa botako diogu gainetikan, eta eztia. Nik ekarri dute eztia, Tolosako eztia da, bedaiokoa. Nahastu. Eta inbeharko duguna da, gero labean sartu. Zenba denbora? Egon behar du, 160 graduta, ez du oso fuerte egon behar labeak, eta 15-20 bat minutu. Eta nik hemen ja dauket prest, labetik aterata. Orain, ingo dut, bol batean sartu, eta orain nahaztu behar dizkiogu, fruitu lehorrak, bale? Bakoitzak, bere gustukoak, bere etxen dauzkedanak. Nik adibidez almendrak dauzket, hementxe anakardo batzuk, matxa pasak ere nahaztuko dizkiot, gozo pixkat emateko, eta semillak. Gero, puntxu berezia, nik emango diotena, kasu honetan, kokoare. Toke tropikala. Hori da, toke tropikala. Zuek hemen ez daukez koko landatzeko aukerarik, ez da? Bueno, itxon urte batzuk, Bueno, gero, arandano lehortuak ere botako dizkiot, eta gure etxeetikan ekarrita, kakaon alea. Honei deitze zaio nips. Kakaon nipsa da, kakaon ale hori azala kenduta, zurituta, gero labean sartu eta txikituta, hau da kakaon nipsa, bale? Hemendikan, desiente botako diot,
Hau da, 100 tableta txokolate bat jango nu bezalaxe, bale? Ez dake bate azukrerik, eta kakao puroa izango baliz bezala. Eta azkenik botako diot kanela pixkat. Nei kanela asko gustatzen zait, beraz, kanela pixkatxo bat botako diot. Eta listo. Nastu eta gero, izango genuke, ja, gure etxen egindako granola. Venga, bigarren pausua, gaztakrema eta arkaitzek eman digun esne freskoa. Vale? Ingo deguna da, izango da, nastu pixka bat, baria batekin, ja, nahi bale maezu zu nahasten jun. Ia, a ber, Venga, horrela xe hartu. Hola. Ez, horrela, bia. Hemen eskua jartzen duzu horrela, hoixe. Eta hor, nahasten jun. Pixkanaka. Ni jungo naiz pixkanaka zuri, esnia botatzen. Bai, ni atxurreka sondo, honeka, sabe? Bai, txurra ondo eratzen bazu, hau, bueno, kontrolatuta izango duzu, 6 Ja, botako diot. Ikusten bale maezu, baria barrun sartze zaizula, hemen golpe batzuk eman ezkero, ingo duzu atera. Hortxe. Eta jarraitu dezakezu berriz ere, nahasten, hori da, pixkanaka. Eta hemen azukrea ez diot botako ez da. Nola ez diaia horretik bota dioten, azukrerik ez diot botako. Gelditu behar zaigu jogur tekstura bat bezala. Oso ondo hor, pixkanaka. Zuzukaldean ibiltzen zara? Bai, baina batez be haragi aiten dut, Barazki egin ibiltzen azemen, oseak, hauntzkumea eta horrelakoak asko. Ni preparo, Zu preparatzen duzu. Bai. Eta postrezalea zarazu? Ba, bitu, niri fruita bai, baina holan gozokie jaten dodaz, baina ez larregi. Igual gero arazoa deko, gero gustatzen baia eta... Da, gero kirol pixkat egin ezkeo, ja, listo. Vale, ikusten dugu ez da? Ja, tekstura nabarmen aldatu da. Bai. Oso gozo zalea balen bazeate, aldiozue azukre pixka bat bota, edo ezti pixka bat bota. Nik kasu honetan, ez diote zer botako, postre osasuntxu bat egin nahi dudalako. Hori da. Tekstura hau izan da, ja, prest. Eta daukaguna da, marrubiarekin egindako mermelada bat. Orain ja gelditzen zaigu, baso bat hartu, kristalezko baso bat hartu, eta montajea egitea. Horretarako, lehen da bizi, basoaren azpian, mermelada sartuko diot. Alde batetik, mermelada. Gero, kutxara hartuko dut, eta botako diotena da, egin dugun krema. Barruan sartuko diot. Vale. Ja, jogurta jarri eta gero. Eta orain, egindako granola, gainetikan botako diot. Vale? Ondo zaundikin. Zuk etxean osasuntxu jaten duzu? Bai. Bai. Deko guzoloa barazkiz beteta, azkenean, hori, osasuntxu jaten dugu, eta gero kartzen dugu baita txala eta untxiako diaskoa amamaren etxetik eta... Ba, nik egia esate baren nahi dut, barazki gutxi jaten ditut. Gehiago jan behar ditut, Ba, gehiago jan behar duzu. Ja, bai, egia esan baiet. Ni oso postrezalea naiz, baina ez dut oso ondo jaten. Bueno, gainetikan jogur pixka bat botako diot gehiago. Eta amaitzeko, jaso ditugun fresak. Kostatu zaigun guztia eta gero, hau danak jasotzen, Ia, ingo duguna da, laban batekin, ipurdiak kendu, eta lau zatitan moztuko dugu, eta ingo duguna ia da, fresak gainean jarri. Eta geldituko zaigu hemen postre bat, bueno, kriston itxuraekin. Marrubiak jartzen ari garen bitartean, konta eguzu, non saltzen dituzu? Ba, bueno, guk gure salmenta direkta egiten dugu, joaten gara batez be Bizkaiko hainbat merkatuetara, adibidez Bilbon, Amorebietan, Basaurin, Sopelana, Balmaseda, eta gurekin harremanan jarretzeko, Instagram, gure Instagram Ibarra Baserria da. Ibarra Baserria. Bai. Bueno, ze iruditzen gaurko postrea, Pintaza. Pinta osnoa, ezta? Hemen jarriko dio den azkeneko, bueno, ikutxuetariko bat, izango da, kolore pixka bat emateko, 3 lore politx jarriko dizkiot gainean, eta beti egiten dugun bezala,
daukagu txokolatina oso berezi bat. Esaten duenean, dagoenean, bonbon. Jon, momentua. Venga, sartu goiara eta dastatu. Ea zer iruditzen. Nastu ondo, hartu jogurta, hartu granola, hartu marrubiak, dana hartu. Ida. Hortxe. Hau disfrutatzeko da, Gozo ez, urrengoa. Eta osasuntxua, Bai. Lana ondo egiten denean ere, esan egin behar da. Behon deizu Larmintz, hori da hori postrea, osasuntxua dela zalantzarik ez dago. Eta goxoa, badirudi baietz, beste ontzat ez duzu eta ezer utzi. Jandako guztiaren ondoren, Mailabira, Karmele Gisasola aizkolariaren gana etorri da kirol pixka bat egitera. Ausartuko alda aizkoran probatzera? Hemen bai, nork irabazi edo galduko du. Karmele, 10 segundu gehiago eta jaenbor guztia moztuko dezu. 10 segundu baino gehiago bidi hemen. Zer moduz? Ondo. Bueno, ni Durango aldea ezagutzen ari naiz, Vale. eta gozo bilan abil batez ere. Ojale. Baina esaten dute, Bai? gozoa jan aurretikan nekatu beharra dagoela ere, ezta? Hobeto sartzen dago zue. Karmele, 4 txapela irabazi dituzu azken 5 urtetan, hoi ez da oso ohikoa, ezta? Bueno, izeraik eta ez, aitak 16 irabazi zitun. 16? Ez dakit, bai, harri jasotzen, harri txikixetan. Orduan ni laukin geratu naz, lau Euskal Herrikokin. Oraingoz. Oraingoz. Bai, momentuz harri jasotzen ez dut jarraituko, lehenak urte lesiona honitzen, nire bizkarrak deskantzo pixka deskatzen Basta esan da. zuen. 2 disko apurtute dukez. Joder. Eta ez di berreskuratuko, orduan bueno, ez hozte mediko, Carmele, ja es hora de bajar el pistón. Momentu on asko dauz, baina momentu txar asko dauz. Bai, gauzak die moduen eta uste esan bidala hori, bai. Da on ja urten erabakio, aizkoran nahi dela saiatu, ikusi bai, nire buruen ondauen, aizkora mailan, ondino aizkolari izateko pixkat falta jatala guztot. Osea, aurtengo erronka aizkora heldute jarraitzia da. Zure aita beraz, harri jasotzaia zen. Hemen etxien dana harrixe dukego. Eta bera argine da, bera egiten doz harri jasotzeko harrixipe bai. Harrixe nahi da bien harri jasotzaile, baitan gana tortzen die, harri bile edo harrixe erostera. Eta bai, momentuz gure etxie dana harriz beteta da bai. Momentu honetan hau zer da, zure ogibide ala... Ez, ogibidea landetxie da. 2008 zabaldu zituen atiek amak, nahiz eta itan baserrixe izen. Eta 2023an, amak itxiban eta nik hartu nahan. Beti da aman laguntzeakin, noski eta benetan eskerrik asko ama. Dana familian gelditzen da. Hori da. Nei gustatuko litzaiake pixka bat ikastea. Vale. Erakutsiko didazu. Bai. Nik ez dakit asko, eta kiten apurre erakutzeko zut. Zuk ez bala makizu zen jakiko du. Hau pixkat, gustoko duten aizkori da. Vale, beste bat hartu bazpare, oso ondo. Osea, nahi bozu motzute aizkora zartxo bat. Venga. Aizkora guztik danak berdinak dira edo bakoitzak bere... Hau da arkaia, oinatien egin dau, eta honik erabiltot, aizkolari batek gitxienez, 3 aizkora bidauz. Kanpoko aizkora bat, agu edukena zabala, barruko aizkorie harina edana, ague txikitsua edukiko dana, eta beste bat, zuk egurre ez dakizu zelako izango dan. Kanpoti behitute ona emon aldau, baina barruen zuertauleike egur txarra izetie, korapiluek aukitzie, eta orduan korapilu dauzenien aizkora honak inezin duzu jo, bestela aizkori bere ala apurtu jenda. Orduan beti dugu aizkora txartxo bat, harapo horretan emon aldautzezune. Igo gainera nahi bozu, eta bilurri parik emon, nahi esun tokixen, Esango izut, nit txikitan, dauzket hemen 3 puntu initun hemen, eta inun atxur batekin. Así que gaur espero dut, ez dut. Lanin ibrizinen seinale izango da. Bale, emon nahi bozu beko partien, hanketatik urrun, hor beran hasiko nahi. Bai, oza, bilurrakin emoten motzezu, Vale. Bilurtute joango za. Igual ez daukat eskolari gorputz asko, ez da? Ez dauko esetan. Ez, beti zatut estereotipuk agur, Vale. Barren notzela. Holaxe ordun. Bai. A ver. Hortxe sartu behar da, ez da? Hori da. Hori da. Nik igual... Gustozu moduen, asertatzie ez da erreza. Iepa. Saiatu zaite, ertzetan emoten. Hor. Ordu beten, hogei hon. Obia, hor, zati hona jundek. Saiatu zaite emoten zeretan. Hortxe hona, Dios. Geo gozoa ondo sartuko da, hemen. Bueno, Carmele.
Nik uste hau nerea ez dala. Bueno, inoz ez da jakitzen hasieretan, inoz ez da jakitzen. Hori da, igual asko entrenatu behar dut. Honetaz gain beste herri kirolen bat edo hemen praktikatzen duzu? Betu, gizaprobako arrexe dugu hemen. Bai? Ez bakarrik animalixe mobitzeko, pertsone mobitzeko bai. Deukuzu, 100 kilokue, lartxo betantze jatala, eta besta 250 mar. Horrekin saiatuko naiz. Hori da. Karmelek aitortu digu bera ere gozozalea dela. Armintz ordea, ez dut oso aizkolaria ikusi. Txikitan aitzurrarekin min hartu eta 3 puntu eman zizkiotela esan du? Gutxi iruditzen zaizkit. Segituan giza proban ikusiko dugu, ea hor, zer moduz moldatzen den. Baina aurretik Durangora itzuliko gara. Agurtzaneren laguntzaz, alderdi zaharra hobeto ezagutu nahi dugu eta. Agurtzane, bertako auzokideen elkarteko presidentea da. Durango erdigunean gaude, Goien kalean, ezaguna egiten zaizu? Apurba bai. Bai, ez da? Apurba bakarrik, Bai, ez da? Bai, ni hemen bizinaz, hemen kalien bizinaz. Bai, azkenien da alde zarren bihotza. Zer dauka Durango berezi bestela? Andaluzian egon eskero, esango nutzun que tiene duende. Zeo zerdeko, ez dakit. Zeo zerdeko useinen, da gero praktikoki dana dekozu, eskuen dekozu dana. Eta historikoki, nola esango zenuke? Ba, historikoki. Ba, bueno, Durango da bila. Da, lehen emoteko titulo de bila, konformau berri zen zan, holan kalie, gudeko konformote moduan, eta gero gauz eskoltaute, Santanako Eliza gaitik, Santanako arkuaz, que Santanako arku da, helen hemen muralla bat euen, babesteko bila, ez? Eta da, egon ziren uste zeiate, sartzeko karruajiek eta holan, da geratzen dan bakarra. Eta gordeko Gandramariko Elizi, Degola Lispe bat, zoragarrize. Zoragarrize. Mendikan gertu aldago. Bai, bertan. Zoragarrize dago Elizi. Nik enun espero, aurkitu nahi zonekin, esan dugu, hau, ederra benetan. Ba, beto, ni Durangokoena, zenaz Bilbokoen, baina te voy a soltar una bilbaina da. Esan. Esaten da dela, Europa mailan, Elizpe haundizena. Nik esaten doke del mundo. Ose, Europatik han puesto solako Elizperik. Con lo cual... Bilbainada totala. Total y absoluta. Bueno, jakingo duzenez, gozo bilan abil hemen Durangon. Gozotegiak ezagutzera etorri naiz, eta baten bat ezagutuna balin baduzu hemendikan. Ba, betu. Ni beti botaten do nire lekure, da hemen dugu bat zoragarrize, da dauz hainbat, bai Aldezarrien, da bai Durangon, orokorrez. Baina da leku bat, que zabaldu biela uste dut 2023an, uste dut. Berria. Da, seko lehen askoen. Da, goguedek joeteko, da, Aline kafe den da. Aline? Aline, bai. Ba, pasako nahiz. Da fama haundia deko, Dakitenei entzun behar izaten omen zaie, eta agurtzaneri kasu egingo diogu. Munduko elizperik handiena erakutsi ondoren, fama handiko kafetegia gomendatu dio Armintzi. Aline izena du. Ea, zer egiten duten bertan? Aline kafetegian gaude. Ondo esan dut? Aline? Nondik handatorri zen hori? Nahasketa bat nire amaren izenarekin eta gureak. Izu, zer daukezue hemen? Ikusten dut gozoak dauzkezuela, gaziak, zer egiten duzu? Zer da, kafetegi bat, gozotegi bat, nola deitzen diozuzuek? Bueno, horrokrean da pizka bat jende guztia zerbait eukitzeko. Daukagu gozoak, dauzkagu gozariak eta ere kafe ona. Hemen dikantzin gehien saltzen den produktua? Bueno, gehien saltzen dena izango zen karrot keika, baina ere badaukaguz brazo gitano, arrozezko pastelak, San Marcos... Zu gozo zalea zala? Bai. Gehiago gozoa gazia baino? Beti. Azkenean nire amak beti ondit gozoak jateko eta azkenean zaletasun pizka bat hartu du. Zure ama Errumaniatik handator, eta beti izan zuen ametsa gozotegi bat egitikitzeko? Bueno, hasieran zen bakarrik hobi bat, baina hasi zen pizka bat gehiago gustoko hartzen. Bueno, hemen ikusten ditugunez, ikusten dut hemen kukiak dauzkezuela, honek kriston itxura ona dauke. Zuek hemen egiten dituzuetanak? Bai, ikusten duzun guztia hemen egin da. Ezin dut, dastatu gabe joan. Baina horren horretik, zure amataz hitzein dugu, prestatu dezake guretzako errezetaren bat? Claro. Nik hau jaten jugunez. Ozen. Ikusten alduzue Armintz?
aur bat litxarreria denda batean bezala. Gozoak hartu eta barrura, ez da inoiz asetzen. Orain, gaurko puzlea egiteko garaia iritsi da. Armintzek gozatu gozotegiko karmelerekin, aurrez aipatu digun manianko errezeta egingo du. Non? Agurtzanek erakutsi digun leku eder batean, Durangoko Alde Zaharrean. Bueno, lehen ez dizut galetu, baina zuri gozogintzaren grina nondik handatorkizu? Ba, egia esango nizuk ez dakitela ondo nondik, baina bai da nire aikite, konfituriz esan. Eta bolada baten, hemen ondoan, hortxe zegoen lanian. Hementxe, justu. Hementxe bertan, bengoetxearen konfiteria, orduan zan konfiteria. Konfiteria ditzen zitzaion. Hori da. Da horre bilizan lanian bolada baten, bai. Hori amaren partetik. Eta aitaren partetik, hogi gile esan, hogi jaite zuen. Eta eskuak masan jartzen ditudanean, zerbait mugitzen da hortik. Hoi familitik handatorkizu beraz. Bai. Naike gero bizitzak beste leku batetik erabili nau, hemendik eta beste bide batzetik. Eta ze bideetatik da ari? Eraikuntzan ibili naiz, eta beste lain batzuk aurre hezkuntza ikasi nuen. Irakasle izan zinen ere? Irakasle izan naiz. Hemen zehari gara egiten? Hemen egingo dugu barrena. Azkenean da, tapa bat izango da, baina ikusten dugunean izango da maniankoren barrenean da ona, azpian da ona, bai? Ez dakiten entzat, zer da manianko? Manianko da, mani, berez da, kakaote dakalako. Da, anko kokoa dakalako, koko dakalako. Eta, manianko da, bonboi bat ematen du, baina berez da pasta bat. Hemen, ze ari gara egiten exacto? Ari gara, solbret, hau da solbret pasta bat, hau da galleta bat, gurinakin, nana da gurinaz, pizkalitxua gala, beste batzu baino. Orduan, karratua gutxi gora bera, karratu txikitxo batzuk aterako dizkiogu, non gero labera sartuko dugun, ezta? Hona gero labaratzen dira. Karmele, hemen gozatzen gaude eta horrekin urrengo galdera burura datorkit. Zergatik izena du gozatu? Horri biligintzezanean, buelta emoten, hainbat izena atatzien, ez da? Eta azken erabaki gendun gozatu, zeren bi irakurketa ditu. Alde batik gozo, goza, gozatu. Goxo, ez? Gozatzeko goza direlako, ez? Azkenean postria, goxoa. Eta beste alde batetik ere, azkenean hemen erdeldun asko daude, gaztelea itzen duten asko da, gozatu, jokua. Joku horrekin ibiltzen dira, ez da? Hoi da. Beraz, hemen zer egin jozu? Molde batzuk dira, eta hori txokolatez bete. Bai, prestatu ditu txokolatez bete, gero utzitzu iten da, gero utzunea atateko. Ez dakizu, hau utzik egon behar du. Bale, orduan orain jartzen ditugu hauspez. Buelta mango diogu hau, Bitxosako brillua, Buah, kristona, Hau garrantzitsua da, txokolatia, 31 gradutan botatzia, brillo hau izateko. Bestela ez da ateratzen. Ez da ateratzen, eta gelditzen da itxatxita moldean, eta ezin da atera gero. Eta oso itxusia gelditzen da. Zelako bizitasuna, Horregatik, garrantzitsua hori. Oso ondo. Beteko dugu, lehenengo eta behin, hau da zuetxi kremosua. Nik probatu dezaket, pixkat? Bai. A ber, mentxe, ea. A ber. Nahi asko gustatzen zaite, zaporia. Baina super freskoa da. Orain, jarriko dugu, karameloa behar dugu. Hemen eritu naiz, elkarrizketa guztien bitartean, karameloa egiten. Orain hau manga batera pasako dugu, ez da? Eta horrekin beteko dugu. Ega, jendeak etxen jakiteko azukrea, gero gurina, esnegaia, eta agatza puntuto bat, ez da? Hortxe. Nahikoa. Elegante. Hau, ez taliko ditugu. Urrengo pausua, gaieta gainera. Hori da. Primera kontuz, asko zapaldu barik, ez ditzen atea karamelua, ditu beda barruan, bai? Eta kontuz, txokolatia oso fina dau, ez da? Eta utzi daiteke. Honek, buelta eman barri dugu. Hori da. Ia, zen. Hau da kusina, da engaine jarriko diogu kakaotea. Mania. Urrengoa beraz, mania egitera? Mania egitera, hori da. Ados? Eta dugu da, bete, horrekin. Men ikusten dugu moldea nola dauken maniaren forma. Hoi da. Horrekin trampantojo bat atzen da. Trampantojo bat. Bete behar da goraino, bale? Bale. Zertaz dago egina? Hau da, koko kiskurtua. Bai. Eta mania, eta horrekin janduja bat eginda. Orain hau egin behar da otzitu. Osgailuan sartu, eta egin behar da pintatu. Pintatu? Bai.
Nola pintatzen duzu? Pistola batekin, pinturik hormak egiten dituzten bezala, Behar da, toki berezi bat, pizka dana, gordeta, zebestela dana zikintzen da. Dena zikintzen da. Da, txukunak izan margara. Norbaitek lagunduko digu beraz, ezta? Hori da, hor dago, Ane, prest. Ane, lagunduko diguzu? Ia, dena, txukun, eskarrik asko. Hori da. Ia, ze ondo dagoen. Hori da. Bueno, hau da emaitza. Hau da emaitza, Hau beraz. da. Terciopelos pizkate zea agertzen da, itxura. Da, bueltan, zerak hau. Lehenoko pasta hori. Hori da. Da, ordan, hemen itxetxi behar da kakauetea. Horretako hemen dago prest, ja, olako puntutxo bat jartzeko. Da, itin duguna da, hemen puntutxo bat jarri, eta hau itxetxi. Txokolate ganaxa, eta hori gainean. Hau gainean, hori da. Eta honekin 6garrena geldatu zuten jaten, Espainiako txapelketan? 6garrenak. Zubak iso zer dan, zuk miresten dituzun jenteak haren aurretik geratzea. Hori da itzela. Ni neregatikan lehenengo postu emango ditute, Normalean saltzen ditugu asteburutan, Baina norbaitain nahi baldin badu enkargatuta, telefonoti dituta, bueno, hori, dei desatela? Bueno, momentua. Manianko. Zuk ja probatuta izango duzu, noski, nik ez, baina, aber zer iruditzen da den. A ber, Momentu. Wow. Zapore kriston kontrastea dago, baina tekstura atletikan ebai, tekstura oso ezberdin asko, krema dago, galleta, freskua, zorionak. Eskerrik asko. Ni hemen geldituko nahi zaukaten. Ederto. Armintzen hitz eta zorion aurpegiak ez du preziorik. Eguraldi txarrari, aurpegi ona jarri bartzaiola esaten da, eta horixe egin du gure aurkezleak. Estalpe baten bila, Durangoko Kobika jatetxe ezagunean sartu gara. Inigo bertako jabeak hartuko gaitu bere etxeko babesean. Hau paño, zer moduz? Zelan? Zu elegante jatetxea. Bai, gusten zaizu. Asko, haizu, nondik handator Kobika izena? Bueno, nire aita nire izena izan zen Koldobika. Hortik eta Koldobika, zen den Kobika azkenien. Zein da duzuen platerik arraroena, egin duzuena? Bueno, arraroa igual esango da Bilboko baldosa. Bilboko baldosa? Deitxegu Green Bilbao, Bilboko baldosa, baina berdea. Eta da trampantojo bat, da pan briotx bat, eta barruan salmoia, antxoak, eta gainetik guacamole. Normalean Bilboko baldosa beti goten da postre bezalaz, eta egin dugun gatz moduan. Ni ona etorri naiz batez ere postreen bila. Zuek garrantzia ematen diozue zuen menuan postreari? Bai, guretzat oso garrantzio da, janarion bat egiten baduzu, eta ez baduzu amaitzen ondo, eta raroa garatzen da, ez da. Ados nago horrekin. Aizu, egin dezakegu hemen postre bat, erakutsiko didazu kartako postre bat egiten? Bai, ingo larriziasko ruloa, musgazta eta patxaran izotxaz. Ostra, ona hoi. Bazen, guarda probatzea. Venga. Kobikako sukaldean gaude, beraz, hemendikan ateratzen da magia guztia, ezta? Bai, emetik irritzen da, bai. Bueno, osagai asko ikusten ditut, gainea oso ezberdinak, naranja, gazta, patxarana... Konta eguzu, zein da prozesua edo nola hasi behar dugu? 3 parteko, lehenengo patxarana, gero musa eta azkenien ruloa. Hitz ustez hobetu izango da patxaranetik hasi. Ados, beraz, patxaraneko granizatuarekin hasi. Bai, hori da. Venga. Hau da, patxarana bendekogu, eta egin behar duguna da, berotu eta alkohol osoa errein behar da. Beste lan ez da izoztuko, ez da? Hori da. Granizatua beti izaten dira, produktua, eta gero almibar bat, edo TPT. Gure hartzen dugu TPT bat, eta almibar bat, azukrea eta ura, kantitate berdinetan. TPT horri esan. Tanto por tanto. Hori da. Hau ikusten dugu ja alkola evaporatzen ari dela, zein da hurrengo pausua? Gero botako gu, almibar, TPT hori, eta itxiko gu minutu bat ora berriro erakitzen. Ondo nahazteko eta dena bat geratzen. Hori da. Ideia hau nondikan etorri zaizu? Postre hau egiteko, oso normala ez da? Bueno, normala ezaten da, egiten duzu gauza ezberdinak, postre ezberdin bat egiteko, pensareko nuen hori, galleta, lantzeko galleta bat, gaztarekin, eta gero hemengo gurea bakarrik, patxarana hemengoa da, eta nahi genuen patxaran hori sartzea postrean. Eta zen moduan, granizau baten.
batxutan irtetzen dire gauza, beste batxutan ez. Imaginatzen lehenengo nezalia izango, Hombre, ez, lehenengo ez da irtetzen Probatu, igual gaizki ez. ateratzen da, gero Hori da. beste prueba bat egiten duzue, zein okurritzen zaizkio ideia guzti hauek? Nire eta nire anaiari, ez da, ze gu bigoz gauz zukaldean oso ezberdinak gara, eta bueno, hori guretzat oso ona da, ze platera ezberdinak irtetzen diz, bai, así que bueno. Inigo, hauri ja, ustedes prest dagoela. Prest da bat eratzeko, ja. Min gainea kriston usaina da, patxaran usaina, bai, oso goxua. Zenba denbora egon behar du gero ezkailuan? Ba, egun bat. Izoztu arte orduan, Izoztu arte hori da. Egun bat edo, egun behar da, izoztu arte. Eta nuzartuko tau. Listo? Listo. Nio, lehenengo elaborazioa, ja prest, ezkailuan daukagu. Urrena, zein da? Ba, musa egin behar dugu, za? Da esne krema, eta gituko gore bi gazta, gazta idiazabal, eta gero gazta ordina be bai, pizkatxo, bale? Nahi gazta zapore bai, desita izango du, ezta? Gogorra, bai, zapore emoteko, bai. Eta bakarrik berotu behar da, pizkat gazta dilutu arte. Vale. Kasu honetan, postrerako erabiliko dugu saltxa hau, baina igual mus hau ere, postre gazirentzako ere balioko luke, ezta? Bai, ze hau ez deko azukrerik. Azukrea deko ruloa eta patxana deko azukrea, baina hau ez, hau erabilitzak izun, nahi duzun moduen. Irakiten ja dago, bai. Orain, zer egin behar dugu honekin? Orain ja, ostu behar dugu, bai. Ostu, ados? Nikoten ben. Kuriosoa da oso osagaien kombinazioa, ezta? Patxaranan, aranja... Bai, hori garrantzioa da, hori postea egiten duzunean, bokadu bakoitza ezberdina izatea. Bueno, jarraitu dezagun. Azkeneko elaborazioa galitzen zaigu, ezta? Hori da ruloen masa ingo gore. Ados? Eta behar duguna da, urina, pizkatolan krema bezala esan behar da. Gero botako glas azukrea. Orain irina. Ondo? Azukra normala. Osagai guztiak. Bai, hori da. Eta azken ikutxu berezia, ez da? Zuena. Laranjasko zukoa eta hementeko bai glukosa. Zera beste azukar bat, azukrea, baina da likidoa. Bai, hau normalean izaten da ez gelitzeko oso lehorra masa, ez da? Hori da. Dena, kondo nahaztu. Eta azken pausoa botako bai laranjasko azala bai pizkatxo bat. Egia da, naranja patxaranarekin oso ondo gelitzen dela, Bada kombinazio oso ona. Orain? Orain ostu gara de bai. Zenba denbora? Ordu pare bat, edo. Vale. Osgailuan, ez izozkailuan, ez da? Osgailuan. Oso ondo. Vale. Venga. Ja, ogorea hotza daukagu, eta orain egon behar duguna da ruloa. Ruloa, hori da. Horretarako, zagonduko hemen tira bat. Eta hau egunero egiten duzu ez, menurantzako? Bai, eskatzen dutenean egiten dugu, bakoitzean. Oso garrantzua da momentu bertan egitea, kurgientea goteko. Vale, listo, sartukot. Venga, labera. Espikot 5 minutu, berrengo lautara. Ahí ba. Prest. Prest da, bai. Momentu delikatuena. Bai, hau da, bai. A ber, orain beroa dagoenez, forma ematen zaio, ez da? Hori da. Eta osten utzi behar da. Osten, pizkatxo bat. Gure etxean adibidez egiten ditugu zigarrilloak. Bai. Eta zigarrilloi ere, labetik anatera eta gero forma eman behar. Hori da. Dena prest daukagu. Sartuko... Zer da hori? Sifoi bat. Guretzat oso garrantzitsua da. Asko erabiltzen duzu jatetxean? Bai. Honek azkenen ematen diona da haizea. Haizea, hori da. Produktuari, bai. Karga jarri behar zaizkio hemen barruan, ez da? Bai, sartukot bi. Gasa sartzen zaio. Ondo nahaztu. Bai. Venga. Bale, bagoaz. Musa ez beteko dugu. Bai. Goraino, ez da? Bai, goraino. Holantzik. Bida. Ondo gelditu da. Patxaranan granizatua. Bida. Azken ikutxua. Azken ikutxua hori da. Hau postrea benetan. Kriston usaina dauke. Bueno, guk beti jartzen diogu gure azken ikutxua, dala gure txokolatina. Hemen txere jarri beharra dauke. Bai. Beti esaten dugu. Dagoenean, bonbon. Eta orain ja, momentua. Dastatzeko. Venga. A ber. Tu ja dastatuta daukezu, orain nire utziko didazu, ez da? Oso ondo kombinatzen du zapore guztik, gainez oso krujinde da teian, fina musa, granizatua. Kurgiente egon behar da beti. Jo, benetan, zorionak. Eskerrik asko.
Hainbeste gozo zoragarriekin, zoratzen hasiak gaude. Baina oraindik gogoratzen gara Armintzek Maiabiara bueltatu behar duela Karmele gisasolaren gana. Gorputzari sartu diogun energia guztia nolabait gastatu beharra daukagu. Armintz aizkoran eskas samar moldatu da, baina orain giza proban jarriko dugu. Denok merezi dugu bigarren aukera bat. Hartzen mozu, torri aurrera. Oin, karri hori hau. Ondo dukezu gerrixen, gerrikoa? Bai? Bai, bale. Oi, kati hau. Zeure neurriren ikuste gitxi gora era olako bat izango litzakela. Holan? Torri aurrera txua, hanka pegau, itxi pixkat. Hori da. Eta oin, hartu bihozu aurrera impulsua, eta bota atzera. Bale, gutxio bera badaukut. Carmen, nuk ulertu dizut leheno, esan diazunen, 50 kiloko harria zala. Esan dizu, 250. Hau da txikixena. Eskerrak hau txikixena dan. Pentatuloi da herrikeretako beste proba bat, diela boste proba, azteza harri jasotzen. Akto direkto giza probara torri biza, gero aizkoran emiozu, txingak eta korrika emiozu. Denak egun baten? Dana batera, alikita denporak itxien. Orduan, nesken kasuen 250 kilo erabiltzen dugu, eta mutien kasuen 400 kilo. Orduan, honekin ondo basabez, 400 pasoko ga. Lasai, nik uste honekin nahikoa izango detela, moitzeko kapazau bali manaiz. Proba, da, listo. Saiatuko naiz. Hori da. Venga, itxikanak. Hori da. Goiti bera gainera beti berrezeo izaten da. Dios. Hartu dut zulen, Gau zenbat metro moizte dituzue? Normalein 23 bat metro. 23? Ba, izelik plaza bat, o bi, o hori da. Zenbat ordutan? Aldala 2 minutu, 3 minutuen izeniko litzake. Joder. Nik zer moizte dira? 10 zentimetro, asko jota? Ez, baso abiz. Bai, Bitu nun hasi haien eta beste pixka geratze jatzu. Guztet gozo gehiagi jaten dutela eta... Igual gitxiei, Gutxiegi, hori da. Beste pixka? Zuri utziko dizut, bestela? Bai, lasai. A ber. Bai, ondinope badeukagu erronka hori neskak herrikiroetara ekartzeko, modalitate batzutan asko dauz, beste batzutan ezain beste, askotan txapelketak aurrera ateratzi erreza da, beste batzutan ez. Orduan, badeukagu ondinope lan pixkat, erakutzi gure kirola dela, polite dela be bai, saiatuz lortzen dela gauzak, baina bueno, hemen gau ezela aldane horrexen laguntzeko. Listo. Aupa Karmele hori sasoia, nola mugitu duzun 250 kiloko harria? Hori bai, nik uste zaiena Armintzek egin dizula. Mugitu dituen lehenengo milimetrotxo horiekin errazena geratzen zitzaizun. Txantxetarako kontua ez dena, orain datorren postrea da. Durangon, Alina eta bere seme Edirekin limoizko tarta bat egingo dugu basafruituekin. Ziur nago, horrelako bi lagunekin, errezeta izugarri bat aterako dala. Alina, Edi, zer errezeta egin behar dugu gaur? Bueno, gaur egingo dugu pastel bat, bizkotxo batekin limoizkoa, eta ipiniko dugu ere krema bat fruitu gorriekin. Noiz asmatu zenuten errezeta edo nondikan ekarri duzue? Errumaniatik, hemen ikasi zenuten? Bueno, izan zen pizka bat Errumaniako gauzak hartuta eta ere hemendik daukagun esperientzatik. Orain egiten ari da berez, limoizko bizkotxo bat, ezta? Bai. Azukrearekin, gurinarekin, arrautza, irina eta esnea. Bai. Hori dena batidoran sartuko dugu? Bai. Preso bali mazadete, bega, barrura. Esan dira asko erabiltzen duzuela, sasoiko fruitak. Bai, denetarako erabiltzen dugu fruta. Oso fruta zaleak zadarete? Bai. Zein da zure gustokoena? Ze fruta jaten duzu? Igual, arandanak. Arandano gustatzen dizu? Bizkotxoaren masa ja prest, orain moldeetara botako dugu, ezta? Ez kuriosoa, moldia, ezta? Oso fina, baxua, normalean bizkotxo moldek izaten dira lodigoak, kasu honetan fina zergatik? Kapetan egiten dugulako. Azkenean ipiniko ditugu gehiago. Eta horrela, ja gero ipiniko dugu gainean krema eta dena kubrituko da. Zer da gauza arraroena eskatu diotena zuri amari? Ume baten forma zuen eta kapetan egin behar zen dena. Ume baten forma? Bai. Molde baten bitartez, ala dena eskuz? Dena eskuz egin zuen azkenean. Honako hau ja prest daukagunean, zerren behar du? Labera sartu? Bai. Zeba denbora? 20 minutu. Labetikan atera da ja,
bazkegu lau bizkotxok hemen prest, ikusten dut mermelada hemen dagola, hau zer daukagu hemen? Ba, fruitu gorriekin egindako krema bat, eta horrekin kubrituko du tarta guztia. Aizu, dago hemen zure ama denbora guztia lanean, lagundu beharko diozu, ezta? Ega, Edi? Mermelada pixkatxo bat bota? Zu beldurri gabe, mermelada gainea kriston zapora dauke, kriston goxua da, así que zu lasai, mermelada bota lasai. Bega, beste bizkotxo bat ni jarriko dio dau. Vale. Ega, hortxe. Oain manga erabili garra. Informatikan baizea artista. Niretzat bada. Bai, ia ze ondo. Oida. Oso ondo, bega. Ni saiatu naiz. Bega. Eta último? Bota jarri azkenikoa. Kontuz, ze hautsi egiten da. Ama jutziko diogu bukatzen. Bai. Kusi dugu ondo egin duzula, Edi, baina, bueno, artista hemen, kasu honetan, zure ama da, así que, bega, guazen bukatzea tarta. Hemen ikusten ditugu gure bai fruitu gorriak ditugula, zer da, dekoratzeko edo zertarako erabiltzen du? Bai, dekoratzeko ipintzen dituguz. Alina, artista benetan, izugarria, osea, itxura aldetikan eta, orain fruitua jarriko duzkiogu, ez da? Beraz, nola esango zenuke dala? Limoizko tarta bat, ala fruitu gorriekin egindako tarta? Igual Macedonia esan aldugu. Macedonia tarta dituko diogu orduan? Bai. Danatatik handaukalako? Forma edo orden espezifiko batean, ez. Bakoitza gutxi gora bera, danak nahastuta ez da, benetan izugarria. Egin dugun tartari politxenetarikoa esango nukenik, Benetan oso politxa, zorionak. Utziko dizut, azkeneko marrubia jartzen, baino, esaera zaharrarekin amaitu behar duzu. Bale? Badakizu zein den? Dagoenean, bonbon. Venga, oso ondo. Oain dastatzera, ez da? Moztuko dugu jateko? Aurrera. Txin-txin. Venga. Oso dena, bai. Dagoenean bonbon, eta ez dagoenean egon. Horrela geratu da platera, ezer gabe, utxutxa. Goxoak zeuden gaur probatutako guztiak, eta orain ez daukat erronka makala. Ikusi eta ikasi ditugun denekin postre berri bat sortu behar dut. Gourmet txokolate tableta bat egitea bururatu zait. Horretarako, molde batean txokolatea jarriko dut, tableta forma hartu dezan. Ozten denean, barruan, koko eta kakaoeteekin egindako tofe karamelua sartuko diot. Gozatu gozotegiko manianko pastek, kokoa, karamelua eta kakaoeteak zituzten. Beraz, karamelu honek ere ikutsu hori izango du. Alinekoek egin diguten tartaren omenez, txokolate zuri eta fruitu gorroen ganatxe bat egingo dut. Eta karameluaren gainean jarriko diot, xafla fina. Kobika jatetxean egin ziguten laranjazko erruloaren omenez, beste horren beste. Kobikak laranja eta patxarana erabili zituzten, eta nik txokolate beltzezko eta patxaranezko ganatxea egingo dut. Amaitzeko, txokolatezko estaldurarekin itxiko dugu tableta, barruan Durangaldeko errezeten bildumatxoarekin. Ederra izan da gaurkoa ere. Dagoenean, bonbon.